Beñat, Bernardo Atxagaren novela ezagunenetako bat dakarzu gaur aipatzeko. Bai, gizona bere bakardadean, ezta? Segurazki Atxagaren liburu ezagunetariko bat, eta hau izan zen, Ogakoak argitatu ondoren, plazaratu zuen novela. Novela hau, oker ez banago, jende askori asko gustatu zitzaion. Eta jende askori ez zitzaion bat ere gustatu. Bai, izan daiteke agian, aurretik idatzi zuenarekiko, Atxagak aurretik idatzi zuenarekiko, aldaketa nabarmen bat edo ekarri zuelako liburu. Obabako munduarekin eta... Bai, mundu poetiko, erdi fantastiko, hortatik pasatzen da, batean alako polizia eleberri kutsuko, novela konbentzional batera, ez? Konbentzional komila artean, ze baditu Atxagaren gauzak ere, gero aipatuko ditugunak. Baina, aldaketa horretan, segurazki, horreko Atxagazale batzuei, gian ez zitzaien hainbeste gustatu, ez? Oroitzen naiz, Bartzelonan gertatzen zela, kontatuko diguzu, zer esaten den novela hontan? Bai, Bartzelona kanpoaldean dago kokatua, hotel batean, eta han dago ostatu hartua Poloniako futbol selekzioa. Da, 1982ko munduko futbol txapelketan kokatua dago. Eta hoteleko jabeak dira 3 pertsonaia, 3 gizonezko aurretik eta nibilitakoak. Eta horietako bat protagonista Carlos izena du, eta bere aldetik erabaki du garai horretako etako 2 kide, Jon eta Jone, kideri babesa ematea hotelean. Eta nolabait kontakizun guztia da nolabait alde batetik poliziaren eginala 2 etakideak atxilotzeko eta alderantziz Carlosen saiakera laguntzeko iesean 2 etakidei. Bai, poliziak arrasto konkretu bat zeukan. Pertsona konkretu batek egun gutxi batzuk lehenago mezututako informazioren bat. Paskalek ikusitako pistolarena seguruenik ere. Eta hortik Estefano. Hortik goizetik gauerako zainketa aldaketa. Badazpaedako ikerketaren hipotesia, hasieratik ahula, baztertu egin beharra zeukan. Etzen poliziak hotelekoen iragana aintzat hartu eta begiratu bat ematera etorri zela. Aitzitik, Estefano eta bere lagun guztiak azken pausoa emateko zeudenan, Jon eta Jone beren zuloan harrapatzeko. Eta gauzakola, Jon eta Jonek beste itinerario bat jarraitu beharko zuten hoteletik ateratzeko. Gero esan dezagun Atxagak bide horri eutsi zion hurrengoko lanetan, ezta? Bai, zeru horiek dela edo soinu jolearen semea dela eta eutsi zion gaiari. Bai, zeru horiek esango nuke nahiko 2 urte ondoren argitaratu zuen eta nahiko antzekoak neurri batean, nahiz eta hau nire ustez novela osoagoa den. Eta gero, soinu jolearen semeak ere bai, baina soinu jolearen semea ere esango nuke novela konplejoagoa dela, ez badu hemendik, badu Obabatik baita ere. Hemen esan barra baita ere Obaba aipatzen dela, ze Carlos berez Obabakoa da baita ere, baina esango nuke iaia omenaldi moduan edo aipatzen dela. Badakit asko gustatu zaizula berrirakurtzea, zergatik? Bai, esango nukelako oso lege konbentzional horien barruan primeran idatzia dagoelako. Hau da, 3 ezaugarri nagusi narrazio konbentzional batean nagusientakoak dira pertsonaiak, denbora eta espazioa. Eta 3ak ere primeran dominatzen ditu. Eta nahiko harrigarria da neurri batean, ze genekien Atxaga oso idazle ona zala, baina segurazki beste registro batzuetan. Eta batean halako novela bat idaztera jarri eta esango nuke primerako emaitza eman zuela. Eta nork irakurri beharko luke gaur? Nik esango nuke, nik gomendatuko nieke novela zale guztiei, ez bakarrik novela beltza edo polizian eleberria gustatzen zaienei, ze baduka baita ere, hortaz aparte, Atxagaren kutsu berezi hori, bai idazkeran, bai erabiltzen ditu metaforetan eta bar, eta orduan nik esango nuke novela aski gomendagarria dela.